Eta azkenean Serantes iritsi zaio baloia. Talde gantzeko joko egiten dute ez. Zelai erdien baloi gutxi pasatzen dute. Zelai erdi hori alegintzen dira bi irukutu bakarrik eta gero gainetik luze atzelarien bizkar horretan, ez? Atzelaria bizka bat aurreratu egiten dira taldeari laguntzeko zelai erdiai, batez ere zelai erdiai laguntzeko. Eta beraiek gusten duten lekua bere bizkarrean atezainen tarte horretan, hor baloi luzea sartuz. Antzekoa da, antolaketa ere berdin xamarra da, antolaketa askoze argiagoa da Lemoarena Orbegozo goian ipinita, ez? Eta beraiena barkatu Barakaldorena Sergio da punta egiten duena, eta Diego Torres da bigarrengo punta bezala baino gehiago laguntzen diona zelai erdi horri, ez? Eta barkatu Lemoarena askoze argiagoa dena. Barakaldo erasoan, azkenean ondo gurutzatu da Solaun, baloia kanpora bota du. Albotik aterako du Barakaldok. Aulkietan ere lasaitasuna nabaria da. Ez dakigu, Juananek esaten duen bezala, agian Aitor Larrazabelek esan ote dien bere mutilei lasai jokatzeko oraindik, Atletikeko atzelaria zena ez da altxeare egin, lasaiari da partida hartzen. Agian gauza honak positiboak ari da ikusten. Kornerra aterako du Barakaldok, eskubialdetik, Abel Buadesek. Ezker, dotorea du. Itxia, atezainak hartu du lehen zutonean. Azkarratera Alkaldek, eskuarekin. Erne, ibi da horri zialare Lemoa jarraitzen du erasoan baloia beste aldera, Rebollo, jokalari trebea, ikusi genuen, Real Unionen aurka, zer egiten duen. Orbegozo hori eman dio, Orbegozo area barruan, Orbegozo erdiratu, eta errematea gero ezkerrez Asier Fernandezek kanpora, erdiraketa indartsua izan da, erdiraketa jaurtiketa. Bai, ez dakiz zer nahi zuen bilatzea horrez, ematen zuen korner bat edo zerbait horrela, ez? Erdiraketa baino gehiago iaia jaurtiketa bezala delako, ez? Hor indarrakin ematen dio, atetik gertu da. Alata guztiz ere baloia ondo zijoan, gertatzen dena hori kontroli gabe eta erremateatzea nahi zuen bezala oso saila da, ez? Baina ikusi dugu kontrara sora baita ere, beraiek ondo atera dirala, ez? Serantesek atera du ateko sakea, Serantes aipatuta, esan behar, gero atxeden aldian. Bitartean, hor ikusten dugu Mikel Agirre Gomez Korta aulkitik kanpo armaietan zigortuta aulkian bezala dago, hala ere, baina ez da gauza bera. Eta esaten ari nintzen Serantesekin, Joseba Orkiola gure lankidea hor izan dela aste honetan, gero erreportaitxo bat ikusteko aukera izango duzue. Ondo ari den atezaina, Joseba. Alaxe da bai, ilusioz gainezka dabilen atezaina, Barakaldoko arrobiak azkenaldian eman duen altxorrik preziatuenetakoa, baina esperientzia handiarekin, izan ere Lezaman ikasitakoa, doitua eta deustu eta santutxu bezalako taldetan zaildutako jokalaria. Beraz, 20 urte izan arren esperientzia apur batekin, eta baita ere bigarren B maila honek, askotan esaten dugu, ez dela bigarren B maila, brontzezko maila hau ez dela inolaz ere le maila bezalakoa, eta bueno, Serantesen kasua argigarrienetakoa beste hainbatekin bezala. Astean zehar goizetan aitaren enpresan igelsero izaten da. Arratsaldean berriz, entrenatu eta asteburuetan bere erramientak soinean dauzkan eskularru horiek eta oraintxe hanketan jarriko duen baloi hori izaten dira. Beno, habere futbola da, Juanan, eskotan esaten dugu. Claro, futbola dela, eta maila honekoa gainera. Jendea pentsatzen du bigarren B maila honetan ez dagoela zertxo ere, eta ez, hemen gauza ona ikusten dira baita ere, ez. Eta, bueno, jokalari onak, ez, atezain ona da, ez. Baina esan nahi du, igeltxero, izan edo ze izan, azkenean aste bukaratan ikusten dugu, eta aste bukaratan sensazio oso onak erakusten ditu, ez. Hori, jokalari asko egiten dute, ez da, gaina maila honetan, eta inguru hauetan, ez, eta kontuz, azkenean atzelariak atera du. Ez eta jokalari batzu, bere sueldutxoa, bere zerbait atera, normalean gehienek zerbait gehiago egin behar izaten dute, ez? Gertatzen dara beste multzoetan, beste leku batzuetan, leia profesionala dira. Nahi batean Andaluzia aldean eta jokalari asko joaten zen, bigarren mailan jokatzera eta futbolaz bizitzera. Bai, eta oain ere bai, eta Levante aldera junta asko, gertatzen dena, Levante dago bezala,
eraikuntza aldetikan eta pixka bat alde horretatikan asko gelditu da baita ere, astakeri asko egin dira. Jokalariak batzuek, batez ere soldata jaso dutena oso gustora, diru asko edo gutxienez diru bat atera dutelako, baina beste asko ezin kobratuta, itxita eta arazo handiekin, ez? Eta bigarren B mailaren arazo handietako bat hori izan da, ez? Jende asko sartu, futbolari begiratuta ez, baizik eta beste gauza bat zuri begiratuta, futboletik atera baino gehiago, beraie futbolean sartu, baina beste zerbaiten bila jun eta hor... Beste helburu batzukin eta hori aprobetxatuz. Aprobetxatuz, baina, bueno, eta diru asko eskainiz, eta pentsatuz, ez dakiz zer egingo kluakin, eta negozioa, azkenean, eta negozioa, benetan, rentable izateko futbolati bakarrik benetan oso zaila da. Krisi garai zikoitz hauekin gainera, gisa horietako gertakariak areagotuen egin dira. Katalunian talde asko daude, lehen behintzat eraikuntza enpresek edo nolabait patrozinatzen zituztenak, eta gero, itxin eraikuntza enpresa horiek eta taldeak ez ara eta ez onako geratu, eta noski jokalariak ere, ezin kobratu eta burua uste asko egia esan. Torres bazijoan, azkenean Sergio egindako falta adirazi du Rafael Ruiz, bada epaileak Barakaldoren aldeko falta 18 minutu lasesarren momentuz golik gabe. Barakaldo eta Lemoa, atera du Barakaldok. Nacho. Ez du lekurik aurkitzen gora egiteko, Abel Buadesekin jokatu du. Honek atzerago. Azkenean baloia gainetik kendu behar izan du Koldo Garcesek. Zuzenean Alkalderen hanketara. Horda Lemoako atezaina. Talde batetik bestera baloia Serantesi iritsi zaio. Zerbait falta zaio partidari. Txispa pixka falta zaio. Oso motela di joa. Motela gaina gauza guztietan. Jokoan da, baloia jokoan da honean bakarri, baizik ez dagoenean ere dana astuna da. Ia zan eguraldi aldatzen nahi zaitut, espero baita ere partiduare aldatzea eta beste txispa bat ikustea, ez? Rebollo baloiarekin, izetarekin jokatu nahi zuen, Barakaldo perreskuratu du. Motzean jokatu nahian azkenean baloia kanpora, albotik aterako du Barakaldok. Joanan, Lemoak 10 gol sartu ditu eta 10 gol jaso ditu. Asko sartzeko, asko jasotzeko. Eta Barakaldok berriz 6 sartu, 8 jaso, eta Lemoa uste dut behin bakarrik geratu dela golik sartu gabe. Beste partida guztietan, azkeneko partidak ere galdu dituen 3 partida horietan ere gola sartu du beti. Kaudalen aurka geratu zen golik sartu gabe. Espero ezagun golak ikustea gaur. Bai, espero ezagun, ez? Benetan... hau jokatzen duten partida bat ez Lemoak eta jokatzen dituzten partidan normalean ez dira gola asko izaten, baina ikusten dugu aurten, zuk komentatu duzu ez, 10 gol hartu ditu, 10 gol egin ditu, azkenean ez dira taldeak atzean egoten dira horietakoak, hor garbi ikusten da, ez? Gertatzen dena, pixka bat, horreka hori pixka puskatzen da 4 gol egin zizkion Real Unionek, berak San Siriru egin zizkion, egia da, goleatzaile bezala asaltzen zaigula, golartzaile bezala ere bai, eta gaur ikusten ari gara desberdina dena, ez? Oso aukera gutxi bere atean, defensako lan ona delako, baina berak ere aukerarik ez, behin iritsi dira Barakaldora area inguru horretara, ez? Kostatzen zaiola? Asko kostatzen zaie bat eta beste, ez? Eta hau da pixka bat, orain arte bigarreko ben mailan beste urtetan egondan parekotasun hori, ez? Benetan oso partidu trabatuak eta benetan sailak irabasteko, gola egiteko ere bai. Eta urten ematen zuen, gutxienez ikusi ditugun partiduetan eta pixkat hori aldatu egin dela, ez? Gola ikusten ari geralako eta kolonak eta gaina partidu polita ikusten ari gera, eta iruditzen zait hori aldatu zela, ez? Baina, pixka bat hau da, bigarren mailako oso parekatuak taktikoki jendea ondo ipinita, benetan sailak gainditzea aurreko talde hori, eta hau da, bigarrengo be maila, ez? Real Union aipatuta, esan behar, sailkapenean dagoeneko goian kokatu dela,
arazoak izan zituen, Lemoara joan zen nahiko larri, Álvaro entrenatzailea, eta hortik aurrera gora egin du, orain sailkapenean sartu da, playoff postuetan. Gimnastika Torlavegako taldea da lehen postuan 16 punturekin, berdinduta dago Eibarrekin batera, Eibar bigarren, baita 16 puntu ditu, Alabes hirugarren 15 punturekin, eta Real Unión dagoeneko esan bezala laugarren postuan kokatu da 13 puntu ditu, beraz, momentuz Eibar, Alabes eta Real Unión teorian euskal taldei dagokionez hiru indartsuenak ondo kokatuta. Bai, eta ikusten ari geranaz hirurei kostatzen zaie etxekoa irabastea, ez? Esan nahi, Real Unión asko kostatzen ari zaio etxekoak irabastea, larri biltzen da, justu ateratzen ditu partiduak, azkeneko momentua batzutan, markaioa justuakin, eta etxetik kanpo joten da, nik uste lasaiago baita ere, eta batez ere, nik uste proposa dela baita ere, kontrasoa jokatzeko talde hori, eta aberia handiak egiten ari, ez? Lemoa helago gintzizkion, da lehenkoan uste hiru intzitula etxetik kanpo, eta benetan gaur ondo moldatzen da. Eibarre berdina, Eibarre etxean kostatzen ari zaio asko partiduak irabastea. Etxetik kanpo dena irabazi du. Eta etxetik kanpo dena irabazi du, ez? Eta ematen du lasaiago jokatzen dutela, ez? Kanpoan. Korner aterako du Lemoak, itxitxia, Serantesek bigarrenean harrapatu du, azkar atera nahi zuen, taldekide bakarra du goian, ondo moztu du Mendinuetak, Real Unionetik iritsi den jokalaria, gora egin nahi zuen zentralak, Orbegozo eraman du baloi azkenean, zentrala eta aurrelaria biak azpeitierrak, Mendinueta eta Orbegozo joanan. Bai. Elkarrekin lagunan jokatutakoa dira, bide ezberdina, Mendinueta Irunea juntzen bezala, Orbegozo Amorebitara joan zen, eta kasu honetan Lemoan dago. Isi, baloi luzea gora. Azkenean Nacho iritsiko alda, Mendinueta lurrera joan da indartxu, ez dago faltarik epaiaren ustez, ondo moztu du. Estela jokaldi oso arriskutsua zen, Barakaldorentzat, etxekoak oraindik baloiarekin, Urko Arroyo lurrera, falta eta txartela Solauni. Partidako lehen txartela Lemoako kapitainak ikusi du. Mikel Agirre Gomezkortak ere urrutetik oiu handi egin du, eta ez dakigu epaileak aditu ote dion. Nabarmentzekoa gaurko honetan, bi aldiz jada bere bronkatxoa edo errista txiki egin dio, Abel Buadesek Nachori, gaurkoan Nacho turbori gabe dagoela, izan ere azken bi partidetan, guk hemen Euskal Telebistan emaniko bi partidetan bai Peñasporten aurka, eta baita Alabesen aurka ere egalean nahikoa bisi ikusten genuen, gaurko honetan erabat itzalia dago, ez dakigu astearteko partidak pasada undixamarra eman ote zion, edo zer gertatzen zaion. Bi aldiz, jada Abel Buadesek esan dio, favorez mugitzeko eta dakien modetik bisitasun apur bat jartzeko. Eharrak esan dio mugitzeko. Ez que matematika egin du behar du, eta matematik mogitu behar du, ez? Bera espalima da, berak ingurua espalima zion mogitzen, bera entzeko arazo handia da. Bera nahi duena inguruan dago jendea, movimento handiarekin, eta berak baloia jokatu. Berak beti apoio hon bat, eta beti aukera, baloia daukanari aukera hon bat eman, ez?